Bideo honetan ikusiko dugu nola atera YouTubeko bideo batetik, alde batetik musika edo alde batetik bideoa. Atzo esaten nun hemen SS jarrita jaisten dugu bideoa. Eta beste aukera bat dago, jartzen badugu SING edo SING eta enter sakatuta emango digu aukera jaisteko edo musika edo bideoa. Irikitzen da horri hau, hemen sakatu eset, eta behian daude aukera guztiak. Guk aukeratzen dugu audio MP3 eta 320. Hemen sakatu, pixkat itxoin, eta orain hemen ezkerrean ikusiko dugu nola deskargatzen da artxiboa. Eta listo. Hortxe.